Nik esautu nun hau, mutikozko horretan, latxe baldaizu nun don. Handik hasi, eta martuteneko zubila inbitatien hori dena, hartua bahar hona eta bahaz, esautu nintu niko janak. Eta, oen pentsatzu nola den, dena gormiria intapatuta dute bain. Dena etxas betia do, ne ikan hartako pena mate dia. Ikan hartako pena zutak izu hor, herribera, ergo bitikan azita, zeharen joitan martutenean jo, herriberak, ze berdurak eta ze gauza ziren, oan? Oan ez dakazu, zerre, holakoek? Ezket, denbo haitean hemen etzion, kamilloik bizikletan ibiltzeko hori, oinezkoa bakarrik, ibiltzen oinezkoa, zaldetea, eta hiri, eta karro, eta oitxe. Erreka juta ginean, erropa garbitzea, erropa barri nuen buru nartu, eta juta ginean da. Garbetuan beran, beko azka batien garbetuan, da berriz hartu burun bai eta etxe. Orduan lehio koskan gabien preskula bali mazen, intzak gineo zen, han jarri jartzen onzer bat, nebera guazen orduan, lehio koskan eta hola. Baina gure zen frigorifikoik eta zerre, kongela horreik eta ez lababa jilea eta ez hain bezala. Ba, argitea baina lehenuo, ba, montatzen ginean, kinkia bazan, zeakin petroliokin argitea itezana, arekin da, kandelakin da, altzan bezala, moldatzen ginen. Hau da karreta barrika. Zagarra etxeko lekuk, tolariak, zantzan, bazarrik guztietan etzian. Zagarra amate zen duen, eta han etxe zuten zagar duen. Eta gero hemen kargatzen zizuten, eta gero etxe haman, eta han etxien eukitzatzen duzun, barrika koskor batzuk eta ara ustutzen zen, aldatu etxen zen. Upelien, oiz lan txutxatatzea, hori bizitzen dugu proaketako. Proaketako txutxa. Baina servitzeko gero lan egiteko kanila. Eta kanila, antxe guztizun, jarri basua, eta hemen ez ez duela, kuela, amazto goi basokin, unetan, hola buruzperaz jarri, hori bizitzen buntiu, eta jarri, eta da, daiba, daiba, tak, handak, hori txan. Eta zahar du egitezen, saltzeko geho enbotellatuta. Eta etortze zian, honea Badonoziko meikuk eta horako jendi etortze bentzen, honea, da zean, este, afaltzea o, bazkaltzea o, eta upela, ze upela nahi zuten geho enbotellatuta etxe amateko, ba eskogitzea. Sozietadeak, restaurantiak, hori etortze zian behen kasuel hartu, eta behak ekartze zuen dana. Guk egiten un tortila, hori bai. Tortile etxe genuen, da txuletak eta behak ekartzen zituen. Eta gero pixkanaka, pixkanaka, ba, hasi ginean, ba, bat azte baldin ma, danak handi, humbiela izateu, eta hasi ziren, ba, aragetia jartzen da, bueno, ba, orduan gugre bai. Jaio ginean eta euskara ikasi genuen, eskola humitarte, gero eskolan gara jartan etziun balio izan euskara, erderaz derri hor ikasi behartzen. Zea zan gaina Frankon gara ja, eta dana erderaz ezin genuen euskeraz ere egin, ezer, dana erderaz. Gu maizuare etzin usten euskeraz etena. Da, nuetzen zuen, zartak gua, makilik ez bazuen atzabak egin. Ni bazarrin, erdaniko bazarrin, nola ez niek egun da, maizuz esaten zean, erdaldun ez, ez dutzen biezue, ez nire ematen jozu nian, zate ziren da. Nire erdaldun ez enakien orduan, kutsi, da. Bildurra, bueno. Handik urte dezente eta gurasuak umiei di, beak erdeaz jakinez eta umiak euskeraz jakinez. Inoiz edo behin San Antonioi egiten diot bisita, oso kontentuan laguntzarrak nola dauden ikusita. Guteleriko bazarri jartan, familia handia hasita, astigarra etorri nitzan, danakan ezin bizita.